Nik uste ligatzearen kontua komentatzen ari ginen horrekoa daukala eragina. Harremana euskaraz hasi baldin baduzu, nik uste badaukala morbo ez da hitza. Baino ez ara gaztelaniara hain erraz pasatzen. Mantentzen duzu nik uste hizkuntzarekiko ez dakit gauzatxo hori. Ez dakit zergatik. Gero, segun beste pertsona gazteleraz ezagutu duzun, o euskeraren munduan ezagutu duzun, ja, tiratzen duzu alde batera o bestera. Eta, tenez esperientzia bat erderara. Hori, segun eta nola ezagutzen duzun beste pertsona. Ezagutzen baduzu pertsona bat, berarekin ligatu nahi baldin baduzu. Eta bero euskalduna baldin bada, euskara. Beti. Bai. Nik uste bai. Ni guztienez. Gero ez dakit, baina hasieran bai. Hizkera edo hiztegi edo lexiko hori ligatzeko nik uste dut ez dela gazteeraz dugun bezain handia, baina ez bakarrik ligatzeko edo lagunen artean hitz egiteko ez. Eta hori ere nabaritzen da edo agian lotxa gehiago ematen dizu edo... Hori ere ohitura faltak, nik uste. Bai. Txikitatik erderara jo izan dugu beti eta hartu ditugu ja referentziak gazteleraz eta euskeraz behar ditugun referentzia horiek nik uste faltan ditugula ere. De hecho, nik uste Iruña herrian behintzat bai dugula ohitura pilo euskaraz hitz egiteko, baino gaztelaniaz oso barneratuta ditugun termino horiek botatzeko en plan euskainol total. Eta hori, mantentzen duzu igual, hori, legatzen baldin bazaude, euskaraz hitz egiten duzu, baino beti sartzen da hortik koletilla. Bai, ze lexiko horren falta nik nabaritzen dut pilo bat. Bai ligatzeko asuntoan, bai gure artean aritzeko momentuan, eta bazileo puntu hori ere ez daukagu barneratu gutxien. Ez que nire honek ere sortzen dit ez dakit, sentsazio pizkat arraroa, ze egia da, Iruñerritik kanpo, ez dakit, Baskongaetara joaten baldin bazara, juergan, baitugula konplexu pilo bat. Eta nik uste ere baitugun konplexu asko ere sortu dizkigutela. Ze guk azkenean euskara batua ikasi dugu. Eta euskara hau eskolan ikasia, bauzka gabezi asko, baina gutxinaka sortzen ditugu. Eta garrantzitsua nik uste ere badela, garrantzitsua da entzuten gaituenak ere, bere aldetik jartzea. Euskaltegiko irakasleak esaten du, berak betxatzen duela, arazo handia dela, hemen ikasten dugun euskara oso formala dela. Eta ikasi behar da ere nola esan, me cago en la puta, te va a reventar los dientes de una patada. Egun erokotasun. Claro, gero eskolako patian zaude eta behar duzu horrelako gauzak, eta ligatzeko gauza gera gertatzen da, no? Baina hori azkenan ikasten da kalean, ez? Eta kalean ez badugu entzuten, ez dugu ikasi. Zer akasak ez dugu esango ligatzeko estrategiak... Baina geratzen zarela gero norbait entzuten diozula zeo zer esaten duela eta gero esatu hostia, eta zer esan nahi du horrek. Eta bilatzen du, gabiri barduta du. Ereduan ikasi nuen, eta azken 2 urtetan egon naiz berriz ikasten gehiago, baina lehen oso gutxitxo egiten nuen euskaraz oso gutxi nekien. Eta gertatzen zaidan, parrandan nik beti, kaixo no seke, bai, eta esaten, ulertzen nuen euskara, esaten nuen gauzatxo bat, eta gero abesti guztiak nekien eta baita ere abesten nuen euskaraz. Eta jende asko pentsatzen zuen ni euskalduna nintzela, eta batean, baina, zu non ikasi dut, ni basokon tal, ni ereduan, ereduan, baina ez dakit euskara oso gutxi. Zera, ni pentsatzen nuen zu euskalduna beti da... Horain ikasten ari nahi, baina parrandan dirudi baiet. Eta nik uste ere zu bezalako pertsonak eta eredu horiek beharrezkoak direla, porque, euskara nahiz eta txikitan ez ikasi daiteke.